Bueno, Larrabetzuko kuadrilla proposamen berri batekin nator etxean egiteko, nahi baduzue. Pentsatu dut, hasiak ereitea, eta horrela, joango gara ikusten, nola doazen hasten gure hasitxoak poliki-poliki. Nik hemen, 3 hasi mota ekarri dotez. Artoaren hasiak, indabaren hasiak, eta kalabazaren hasiak. Kalabazak, hemen barruan, dekoz, hasitxoak. Seguru askotan jandu zuela zuek purean kalabaza, bai? Bueno, nik aukeratu ditut 3 hasiak, 3 hasi hauek, arin hasten direlako, bai? Zer behar dugu? Ereiteko. Behar dugu plastikozko poto bat. Alba da gardena, honen modukoa. Zergaitik gardena? Gero, sustraiak ikusi ahal izango ditugulako. Ipurdian egingo ditugu zulotxoak. Bai? Eta horrela, ura botatzen diogunean gure hasiari behar ez duen ura kanporatzeko. Zer behar dugu ereiteko? Lurra, ezta? Lurra sartuko dugu potoan. Beteko dugu, gorarte, lurrez. Eta lurrez beteta dagoenean, egingo dugu atzamartxoarekin zulotxo bat. Eta hemen zuloan jarriko dugu artoaren hasia. Egingo dugu beste zulotxo bat. Eta hemen jarriko dugu indabaren hasitxoa. Egingo dugu 3. zulotxo bat. Eta hemen jarriko dugu kalabazaren hasitxoa. Tapatuko dugu zuloak eta jarriko dugu gure potoa leihoan edo balkoian, bai? Eguzkia behar izango du. Eta horrez gain guk ura bota beharko diogu. Bero asko egiten badu egunero eta bestela begiratuko dugu. Lurra hasiku dagoenean ura bota beharko diogu. Bai? Ez badeko zuez honek hasiak, probatu alduzue beste hasi batzuekin ere. Adibidez, sagarraren hasiarekin eta madariaren hasiarekin. Baina hauek denbora gehiago behar izango dute hasteko, bai? Bueno, animatzen bazarete egitera, hasiak ereitera, argazki atara, bidali niri. Eta gero joango gara erakusten laguneri zelan doazen hasten gure hasitxoak, bale? Bueno, eskerrik asko parte hartzeagaitik eta agur, hurrengora arte.